ote da andra erdiaren saria, sagar errea eta arda ogorria. Alabaia kontrario da milia, azpian lurrotza, gainean harria. Lasturrera behar duzu milia, aita jaunak eresten daudia, ama Andreak apainketan uria, ara behar duzu andra milia. Jausi da zerurean harria, aurkitu da ulasturren torre barria. Edegi dio almeneari erdia, lasturrera behar duzu milia. Arren, ene andra milia lasturko, Peru Garziak egin deusku laburto, egin dau andra marina arrazulako, ez konbekio bere idea dauko.